Gernika Lumoko udaleko udal langileek prentsaurrekoa eskaini dute euren egoerari buruzko azalpenak emanez. Gernika Lumoko udal langileok kalera ateratzea erabaki dugu honako hau adierazteko. Azken urteetan udaletxeko barne funtzionamenduak txarrera egin duela 2020an. Gernika Lumoko udalak CGP, Consultores de Gestión Pública enpresari agindutako kanpo analisi batek, besteak beste, honako ondorio hauek jasotzen zituen. Eguneratutako lanpostu publikoen zerrenda falta da. Organigrama funtzionalik ez izatea ez da eguneratutako lanpostuen deskribapenik ere. Plantilla egonkortzeko beharra. Administrari laguntzaileek goragoko kategoriako zereginak beren gain hartzen dituztela. Etorkizuneko erretiroak planifikatzeko beharra. Prestakuntza, eguneratze eta birziklatze plan eraginkorrik eta karrera profesionalik ez izatea. Bidezkoa ez den ordainsari sistema. Lan giro eskasa eta aldaketa baten beharra. Sindikatuetatik urteetan salatzen egon garen errealitatea kanpo enpresa horren txostenetan berretxita agertu zen. Sakoneko arazoak bideratzeko plan baten beharrean gaude, baina ez dugu erantzunik jasotzen. Ez eta borondaterik ikusten egoera bideratzeko. Horren ordez, udal negoziazio markoetan bideratu zitezkeen arazoak epaitegietan eta lan ikuskaritzan salatu beharrean aurkitu izan gara, eta hori eginda ere, arazo horietako asko ez dituzte konpondu. 2019tik plantilla osoari eragiten dion betegabeko sententzia judizial bat adibidez. Azken hilabete hauetan egoera kezkagarriagoa bihurtu da. Bajak ugaritu dira eta postu klabeak bakante daude, tartean batzuk beste administrazio batzuetara joan direlako. Langileok barnebideak ogortu ditugula sentitzen dugu, eta Gernikako herriari, arduratik eta kezkatik, udaletxean bizi den egoeraren berri ematea besterik ez zaigu geratzen, eta eskaera hauek egitea udal gobernuari. Bat, 2019ko lanpostuen balorazioarekin lotutako epai judiziala betetzea. 2. Plan integral bat negoziatzea eta ezartzea, epe eta neurri zehatzekin, 2020ko txostenean adierazitako arazo estrukturalei irtenbidea emateko. 3. Bakante eta baja egoeran dauden postuak betetzea, eta era berean pertsonal saila premiaz indartzea. 4. Egonkortze prozesuak garaiz eta era egokian bideratzeko behar diren baliabideak ziurtatzea. 5. Barne sustapenak aktibatzea epe negoziatu eta argi batekin. 6. Giza baliabideen plan bat osatzea erretiroa planifikatu eta belaunaldi erreleborako formulak negoziatzeko. 7. Udal plantilla osoaren azterketa psikosoziala burutzea. Kalitatezko zerbitzuak dituen udal bat behar dugu. 21. mendera egokitutakoa, herritarrak eta langileak entzungo dituena, eta egungo eta etorkizuneko erronkei erantzuteko gai izango dena. Horretarako, ezinbestekoa da barne antolaketa eta funtzionamendu eredu berri bat. Gernika hobetzeko eta langileok gure onena eman ahal izateko. Udalagintariei eta oposizioko taldeei egoera bideratzeko euren esku dagoen guztia egin dezaten, eta Gernikako herriari denon eskubidea den kalitatezko udal zerbitzuen alde ekin dezan dei egiten diegu. Langileria politika berria orain.